autoritateak, jaun Andreok, ongi etorri Aretxabaletako kampusean kokatuta dagoen ideienea eraikin berri honetara. Hemen hasiko dugu 2025-2026 ikasturte akademikoa. Urtero egin ohi dugun bezala, lehenengo azaldu egingo dizuet datorren ordubetean zer izango dugun eta ostean hasiko gara. Hasteko, Mondragon Unibertsitateko idazkari nagusiak 2024-2025 ikasturteko txosten akademikoa irakurriko digu, ondoren, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzaile diren Nekane Arratibel eta Letizia Garzia irakasle ikertzailek irekitze hitzaldia emango dute, jarraian Unibertsitateko errektorearen hitzak entzungo ditugu eta amaitzeko sailburu jaunari eskatuko diogu ikasturteari hasiera ofiziala eman diezaion. Ekitaldiari bukaera, Demode Kuartet laukoaren eskutik emango diogu eta mokadutxoa egingo dugu, hau ere ohi den bezala, guztiok elkarrekin. Besterik gabe, hasi egingo gara, Idoia Peñakoba Andrea, Mondragon Unibertsitateko idazkari nagusia, hurbil zaitez mesedez atrilera, 2024-2025 ikasturteko txosten akademikoaren berri ematera. Autoritateak, jaun Andreok, eguerdion eta ongi etorri guzti hori. Urtero, ilusioz antolatzen dugun ekitaldi honetan elkartu gara gaur, eta azken urteotan bezala espazio berri baten ospatzeko aukera daukagu, ideienean alegia. Komunikazioan ekintzailetza eta sormena sustatzeko komunitate osoari irekita dagoen espazio berri honetan. Baina proiektu zoragarri honetaz gain, beste hainbat ekimen ere garatu ditugu 24-25 ikasturtean zehar, eta horietako nagusienak nabarmenduko ditut datozen minutuotan. Emandako ikasketekin hasita, 18 izan dira eskainitako graduak, horietatik 11 dual aipamenarekin, 22 unibertsitate master, 11 dualak, eta 4 doktorego programa. 4 master berri ere diseinatu ditugu ikasturte berri honetan eskaintzeko. Oroar, ikasketa ofizialetan, 7.124 ikasle matrikulatu dira, iaz baino 3,4 gehiago. Eta graduondoko titulo propioak batuta, guztira 7.803 ikasle izan ditugu. Nazioarteko eremuan, 1.756 izan dira kanpora joandako ikasleak, eta gurekin izandako atzerritarrak 729, iaz baino 12 gehiago. Mondragon Educación Internacional proiektuaren baitan, Mondragon Mexiko Unibertsitateak bere 12. urtea bete du. Eta 40 izan dira Latinoamerikatik pasaden ikasturtean master ofizial bat egitera gurera bertaratu direnak. Era berean, Mondragon Unibertsitateak lideratzen duen EU4Dual ikasketa dualen Europar Unibertsitatearen baitan, besteak beste, 2. nazioarteko kongresua antolatu genuen apirilean Donostian, Greener Visions, Brighter Futures Lelopean. Ekonomia berdea, lanaren etorkizuna eta goi-mailako ikasketa dualak gai nagusi izan da. Gainera, Unibertsitate Aliantzaren lehen Europar Master Duala akreditatu dugu. Etorkizunean garatuko diren beste master berrientzat eredu izango dena. Profesionalen prestakuntzan formazio eskaintza zabala izan dugu eta guztira 8.094 profesional izan ditugu. Ikerketa eta transferentzian, fakultate guztiek beraien jarduera indartzen eta garatzen jarraitu dute. Goi Eskola Politeknikoan, 2025ko elkartek deialdian, 20 proiektu berri onartu dira, eta hauetako 3 lidergoa Goi Eskolak berak darama. Europan ere bere presentzia sendotu du beste 7 proiektu berrirekin, bat Eskola Politeknikoaren lidergopean. Guztira, 26 proiektu europarretan aritu da lanean. Deialdi horietan, zientzia, teknologia eta berrikuntza sareko beste eragile batzukin eta Euskadiko enpresekin egiten da lan, eta beraz, gure industrian duen eragina maximizatu egiten da. Transferentzia proiektuetan ere enpresen konfidantza izaten jarraitu dugu eta 162 enpresekin lan egin du eskolak 245 proiektuetan. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatea ere erreferentziazko zentroa da hezkuntza berrikuntzaren alorrean. Horren adibide dira hezkuntza etapa guztietan garatu diren 70 transferentzia proiektuak.
hezkuntza arloko 2000 profesionalek baino gehiagok hartu dute parte beraien garapen profesionalerako ekimen horietan. Disiplinartekotasuna ardatz hartuta, digitalizazioa, euskara eta eleaniztasuna, kultur transmisioa, edota hezkuntza metodologia berritzaileekin lotutako proiektuak garatu dira, eta atzerriko hainbat erakundetako hezkuntza berrikuntza prozesu globaletan esku hartu dute UESIko irakasle ikertzaileek. Hezkuntzan ez ezik, kooperatibismoaren eta gizarte berrikuntzaren alorrean ere lanean dihardu fakultatea. Aipatzekoa da bertako zein nazioarteko deialdi lehiakorretan lortutako ikerketa proiektuak, eta horien aritik eratorritako argitalpenak. En la Facultad de Empresariales se ha reforzado la presencia en proyectos europeos, habiéndose trabajado en el desarrollo de 10 proyectos. Asimismo, se ha aumentado la participación en convocatorias estatales relacionadas con la economía social. En total, se han desarrollado 43 proyectos de investigación de innovación de negocio a través de convocatorias públicas competitivas de las distintas administraciones. En transferencia, continúa el desarrollo de proyectos estratégicos en ámbitos vinculados a la innovación de negocio, desarrollo de talento, Business Data Analytics, sostenibilidad y economía circular con pymes y empresas tractoras, así como con clústeres y administraciones, que suponen un 55% de la actividad de investigación y transferencia. En el BCC Innovation cabe destacar el buen posicionamiento logrado en el ecosistema europeo de innovación. El Centro Tecnológico tiene activos 9 proyectos europeos que abordan diversas temáticas. Asimismo, se está trabajando con numerosas empresas vascas de la cadena de valor de la alimentación en el desarrollo de alimentos de alto valor culinario y de tecnologías, dirigidas especialmente al mundo de la restauración. Además, se ha solicitado una nueva patente y se han incrementado el número de publicaciones de impacto. Oro har, datu kuantitatiboei erreparatuz, pasaden ikasturtean ere ikerketa aktibitateak emaitz oparoak izan ditu, irudian ikus dezakezuen bezala. Gainera, Eusko Jaurlaritzak ziurtatutako 11 ikerketa talde izan ditu unibertsitateak. Eta guzti hau posible izan da, nola ez, proiektu hauen garapenerako ezinbesteko laguntza eman diguzuen enpresa, erakunde eta eragile guztiei esker. Ekintzailetza aktibitateak ere izan du bere garrantzia pasaden ikasturtean. Enpresagintza fakultatean eta lehen titulazioaren baitan, 9 laborategietan garatu da gradua, 3 Euskal Herrian, 4 estatu mailan eta 2 nazioartean. Horien baitan, ikaste prozesuan talde ekintzaileek sortutako Team Companies gain, beste 20 enpresa berri sortu dira. Bestalde, ekosistema ekintzaile eta berritzaileetako proiektuei dagokienez, The Social Factory Europa proiektua nabarmenduko nuke. Bere baitan, 13 proiektu ekintzaile sustatu dira kurtso honetan. Timid Plus proiektu europarraren baitan, inkubazioko lehen programa ere jarri da martxan, eta ekonomia sozialeko hainbat ekintzailetasuneko proiektu ere garatu dira. Goi Eskola Politeknikoak, ikasturte berriarekin batera ekin zion irekin berrikuntza eta ekintzailetasun industrialerako zentro berriaren ibilbideari. Bere lehen urte honetan, 7 ekintzailetza proiektu kokatu dira bertan. Gainera, nabarmentzekoa da, ikerketa emaitzen ustiaketan egindako lana. Non, ia 100 aktibo aztertu diren ikasturte berri honetan bertan negozio berriak ateratzeko helburuarekin. Mondragon Unibertsitatea Industrial Sustainable Entrepreneurship Awards lehiaketa ere antolatu da. Eta honek aukera ematen die, ingenieritzako ikasliei oinarri industrialeko negozio idea berri edota startup baten parte hartzeko. Eta hau, inguruko hainbat enpresei zor diegu. Emandako 100.000 eurotik gorako diru laguntzagatik. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak COP Fabrika programaren 9. edizioa egin du. Ekintzailetza sozial kooperatiboa eta ekonomia soziala sustatzeko helburua duena. Ekintzailetza kooperatibo lurraldetua ere garatu du Nafarroan, Euskadin eta Andaluzian. Ezagutzak, metodologiak eta proiektu kooperatiboei bidelaguntzak eskainiz. Eta hemen aipatu bezala, eta lehen aipatu bezala, ideienea proiektua hartuko duen azpiegitura garatzen aritu da fakultatea. Non euskarazko ikusentzunezkoen ekosisteman ekintzailetza eta berrikuntza proiektuak sustatuko diren.
Basque Culinary Centerrek ere urrats berriak eman ditu gastronomiaren arloko ekintzaileei laguntzeko. Besteak beste, Culinary Action on the Road nazioarteko erreferente bihurtu den lehiaketaren 4. edizioa eginda, foodtech eta gastronomia arloko startupentzat. Bestalde, GOE gastronomiako ekosistema berriaren proiektu eta eraikinaren garapenean ere aritu da lanean, non besteak beste ekintzailei laguntzeko programak ere eskainiko diren. Eta atal honekin amaitzeko, aipatu Eusko Jaurlaritzako gazte ekintzailetza programari esker, ikasleen 9 proiektuk ekintzailetza beka bat jaso dutela. Al igual que el emprendimiento, la estrecha relación con el tejido laboral sigue siendo una prioridad fundamental para Mondragon Unibertsitatea. Es por ello que un año más hemos seguido trabajando de forma significativa nuestra relación directa con empresas y organizaciones. Esta se concreta en los 655 proyectos de investigación y transferencia realizados, en la formación de 8.094 profesionales, así como en los proyectos que nuestros y nuestras estudiantes realizan en empresas y organizaciones. Han sido 1.601 los y las alumnas que han realizado proyectos fin de estudios y 4.415 los que han realizado prácticas en empresas y otros centros. Además, muchos y muchas se han formado en itinerarios duales o en modelos de alternancia estudio-trabajo. Por otro lado, 159 estudiantes han participado en el programa del Gobierno vasco Transición del mundo educativo al laboral, cuyo objetivo es mejorar la empleabilidad de los y las jóvenes a través de una experiencia laboral. Y fruto de todo ello son los datos del estudio realizado por Lanbide sobre la empleabilidad de los universitarios vascos, donde, según el informe Lanbide, Mondragon Unibertsitatea es la universidad con menor tasa de paro y salario medio más elevado. Baina badira, gure gizartearekiko konpromisua islatzen duten beste hainbat jarduera ere. Batetik, ekitatea bultzatzen egitasmoarekin lanean jarraitu dugu, eta aurten, Baiarako ikastetxe guztiekin elkarlanean aritzeaz gain, kanpusak ditugun beste eskualde batzuetara ere hedatu dugu egitasmoa. Zaurgarritasun egoeran dauden familiei, bere seme-alabei Mondragon Unibertsitatean ikasteko aukera eskainiz. Bestalde, unibertsitateak konpromiso irmoa erakutsi izan du betik euskararekiko. Eta horren adierazgarri da besteak beste, gure hezkuntza eredu hirueleduna. Gure oinarrizko helburu bat da gainera, euskararen erabilera handitzea, ikasle naiz langileen artean, eta euskara lan hizkuntza nagusia izatea egunerokoan. Horregatik eta horretarako, ekimen ezberdinak egin ditugu ikasturtean zehar. Era berean, euskararen normalizazioa lan munduan suspertzeko, eta gure ikasleek enpresa eta erakundeetan egiten dituzten ikasketa amaierako proiektuak euskeraz egin dezaten sustatzeko, Mondragonekin elkarlanean dihardugu. Berdintasunaren eremuan, berdintasun planetan finkatutako helburu eta ekimenak garatu ditugu kurtsoan zehar. Eta iraunkortasunaren esparruan ere pausuak ematen jarraitu dugu. Fakultate guztiek kurtsoan zehar egindako ekimenez gain, nabarmendu nahi nuke kampus zirkular eta jasangarria proiektuan egindako lana. Gure kampusetan, ekonomia zirkularreko estrategiak ezartzeko helburua duena. Arlo estrakademikoan ere, kirol eta osasun jarduerak, lehiaketak eta ekimen soziokulturalak antolatu ditugu, unibertsitateko ikasle naiz langileentzat. Eta hemen laburbildutako guzti hau egiteko, 121 milioi eurotako aurrekontua izan du unibertsitateak, eta pertsonala aldiz 1.107 langilek osatu dugu. Orain, egindakotik abiatuta, beste kurtso bati ilusioz ekingo diogu, gure ikasle guztiek kalitatezko prestakuntza bat izan dezaten lan eginez, bai eta gizarteari ahal dugun ekarpenik handiena egiteko asmoz. Mila esker, zuen arretagatik. Eskerrik asko, Peñakoba Andrea. Orain, aurretik aipatu dugun bezala, Nekane Arratibel eta Letizia Garzia izango ditugu gurekin, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzaileak. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatearen 50 urteko ibilbidea euskaratik, ikasitakoak eta erronkak izenburua duen irekitze hitzaldia emango dute. Hitzaldiaren aurretik,
lan zaila den arren, saiatuko naiz laburrean aipatzen Nekane Arratibel eta Letizia Garzia lankideen kurrikulumak. Nekane Arratibel Insausti psikologian lizentziatua eta gizarte psikologian doktorea da. 25 urteko ibilbidea du Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean eta 2006tik 2014 bitartean fakultateko dekano ere izan zen. Gaur egun, irakasle ikertzailea da, haurrezkuntza eta lehen hezkuntza graduetan eta eki ikertaldeko kidea ere bada. Eta Letizia Garzia Fernandez lehen hezkuntzan graduatua da eta hezkuntza testuinguru multikulturaletan eta eleaniztunetan masterduna. Gaur egun, irakasle ikertzailea da fakultatean eta datorren astean defendatuko du doktorego tesia izenburu hau duena. Mondragon Unibertsitateko hezkuntza graduetako irakasle gaien hiztun profilen azterketa longitudinala euskararen erabilera normalizatzeko eragin eremuak. Txalo batekin hartuko ditugu Nekane Arratibel eta Letizia Garzia. Agintariak, unibertsitateetako errektoreak, unibertsitateko lankideak eta etorri zareten guztioi eskerrik asko hemen egoteagatik. Gaurko asgai akademikoaren izenburua da Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatearen 50 urteko ibilbidea euskaratik, ikasitakoak eta erronkak. Gehiago luzatu gabe hasi egingo gara. UESI fakultatea bere sortze beretik definitu da euskalduntasuna sustatuko duen misioaren arabera. 1976an sortu zen irakasle eskola, irakasle euskaldunak hezteko helburupean. Eta ordutik gizarte errealitatea asko aldatu eta fakultateko egitekoak zabaldu diren arren, jatorrizko misioak bizirik jarraitzen duela esan daiteke. Aurkezpen honetan ikusiko dugun bezala. Horrela oroitzen du Jesus Garmendiak sorrera unean zegoen egoera soziokulturala. Euskalgintzari eta herrigintzari ekin genion. Garai hartan pentsaezina zen unibertsitatean euskara sartzea. Alde batetik herriaren nahia zegoen, euskal hezkuntza baten beharra, eta bestetik ez zegoen irakasle euskaldun tituludunik. Gerra osteko zapalkuntza zela eta jendeak baztertu egin zituen irakasletza ikasketak. Eta egoera horri irtenbidea emateko sortu zen hain zuzen ere irakasle eskola. Gogora ekarri nahi dugu, 80. hamarkadan euskararen normalizaziorako bidean nagusiki hezkuntzari eman zitzaiola gizarte euskalduntzeko ardura. Eta beraz, irakasle euskaldunak behar zirela ikasle elebidunak hezteko. 128/1983 dekretuak unibertsitatez kanpoko irakaskuntza, hizkuntza ofizialen erabilera arautu zuen eta ikasteredu elebidunak sortu. Hain zuzen ere, lan horretan dihardu eskolak azken hamarkadetan, baina gizartean gertatu diren errotiko aldaketek ere erantsi diote garaiko testuinguru honi konplexutasuna. Esaterako, eskolan irakasten diren hizkuntzen kopurua hazi egin da, eta hizkuntza gutxituaren, euskararen eta hegemonikoaren irakaskuntzari, gaztelania eta frantsesa, atzerriko hizkuntza hegemonikoa ere gehitu zaio, gehienetan ingelesa. Gainera, migrazio mugimenduek eraginda ikastetxetan kultura eta hizkuntza askotariko ikasleak ditugu. Garai batean gehienez ere etxetik erdera bateko edo biko familietako haurrak baldin bagenituen ere, orain ikasgela bakar batean, hainbat familia hizkuntza aurki ditzakegu euskaraz eskolatzen ari diren ikasleen artean. Hasierako ikasteredu elebidunak eleanitz bilakatu dira azken urteotan eta gaur egun EAEko hezkuntza sistemaren bereizgarrietako bat da, hizkuntza gutxitu bat erdigunean jarrita, eleaniztasuna sustatzea helburu duela. Eta EAEko 77/2023 oinarrizko hezkuntzaren kurrikulumak ere hala zehazten du. UESIren 50 urteko ibilbidean, fakultateko ikasle profilean ere aldaketak nabarmenak izan dira. Begirada atzera botaz gero 3 epealdi bereizten ditugu.
1976-tik 1989 bitartekoa, ben ikasleak nagusiki gipuzkoarrak eta debagoienakoak ziren, etxetik euskaldunak eta euskaraz egiteko ohitura zutenak. 1989-tik 2009ko tartea, kasu honetan ere ikasleak nagusiki gipuzkoarrak, Durangaldetik hasi ziren hainbat ikasle hurbiltzen, hauek ere etxetik euskaldunak eta euskaraz egiteko ohitura zutenak. Eta epealdi honetan, 1997an Mondragon Unibertsitatea sortzen da, eta irakasle eskola izatetik humanitate eta hezkuntza zientzien fakultate izatera pasatu ginen unea mugarria izan zen. Mondragon Unibertsitatearen baitan dagoen UCI fakultateak, hasierako izaera horri ere bereizgarri mantendu du aldaketa. Hau da, unibertsitate euskalduna eta kooperatiboa izaten jarraitzen du. Hirugarren epealdia 2009-2025 artekoan, AP bat autopistak EAEko hiriburuak gerturatzen ditu Bailarara eta Mondragon Unibertsitatea ere hiriburuetara gerturatu da. Horrek ekarri du aldi berean, gero eta askotarikoagoa izatea ikasleen profila, baita hizkuntza profilari dagokionean ere. Ikuspegi kuantitatibotik beraz, epealdi horretan, 10.000 ikasletik gora matrikulatu dira hasierako prestakuntzan diplomatura edo gradu bat egiteko fakultate honetan. Nagusiki irakasle gaiak, 8.000-tik gora, baita 10.000-tik gora komunikatzaile eta humanitate digital globalean ere 100-tik gora ikasle. Hoiez gain, kontuan hartu behar dira, hezkuntza, komunikazio eta kooperatibagintza arloetan ere etengabeko prestakuntzaren bidez, formazio iraunkorreko bestelako ikastaroetan milaka lagunek parte hartu dutela urte hauetan guztietan. Ondorioz, euskararen normalizazioari begira, esateko moduan gaude UESik ekarpen handia egin diela oro har hezkuntza, kooperatibagintza eta komunikazio arloei. 3 epealdi horiek ikuspegi kuantitatibotik aztertuz gero, ikasle kopuruaren hazkunde nabarmenena 3. epealdian gertatu da. Hala ere, akatsa litzateke begirada kuantitatibotik soilik aztertzea datu horiek. Izan ere, ikasle kopuruak gora egin duen neurrian, UESiko komunitatea osatzen duten ikasleen profilak ere kualitatiboki askotarikoak direlako. Horrek dakar ezinbestean hizkuntzari dagokionez eta zehazki ikasle horiek euskararekin izan duten ibilbidean arreta jartzea askotariko hizkuntza esperientzia horiek kontuan izanik. Esan dugu, hezkuntzari esker, euskararen ezagutzari dagokionez urrats handiak eman direla azken 40 urteotan. Eta baieztatu dezakegu, murgiltze ereduko ikasleek gaztelaniaz eta ingelesez beste ereduen antzerako emaitzak lortu dituztela. Euskarari dagokionez, argiez gain itzalak ere ageri dira, eta akatsa litzateke lorpenak soilik kontuan hartzea. Azken urteotako emaitzek erakusten dute ikasleen euskara maila apaltzen ari dela. Eta hizkuntza gutxituaren erabilera sozialak erronka izaten jarraitzen duela. Euskara, gaur egungo EAEko ikasle gehienen eskolatze hizkuntza izan arren, ez da ikasle askoren lehen hizkuntza. Jakin badakigu, eskola gainerako esparruak baino euskaldunagoa dela ikasle gehienentzat, baino datuek erakusten dute ikasleak helduago diren neurrian, euskararen erabilera gutxitu egiten dela. Eta zer esanik ez, eskola eremutik kanpo. Halaber, badakigu unibertsitate eremuan ere badagoela euskararen erabilerarekiko kezka. Horren adierazle dira besteak beste, Deustuko Unibertsitatean azken urteotan ikasleen aktibaziorako egin diren lanak edota EHUko kampusetan egindako hizkuntzen erabileren kale neurketak eta euskararen erabileraren inguruko ikerketak. UESin ere, aipatutako hazkunde eta askotariko hizkuntza esperientziak medio kezka aspaldikoa da. Eta 2009 urtetik neurtzen joan gara euskararen erabilera fakultatez kanpoko espazio ez formaletan. Taula honetako datuak Eskoriatza eta Aretxabaletako kampusei dagozkie. Ikusten duzuen bezala,
Euskararen erabilerak behera egin du azken urteotan fakultateko testuinguru ez formaletan. Dena dela, aipatu behar dugu azken urteetako joera berantzkoa moteldu egin dela. Eta 2022an lehen aldiz egin da erabileraren neurketa Bilboko Asfabrik kampusean. Eta bertan, euskararen erabilera 7%koa da. Aipatu behar da Bilbon 3 fakultatetako ikasleak daudela espazio berean emaitza hau interpretatu ahal izateko. Kale neurketa horiek abiapuntu hartuta 2016-17 ikasturtean ikerketa taldea jarri zen martxan, UESiko hezkuntza graduetan ikerketa aplikatu egin eta euskara eta euskal kulturari dagokion diagnostiko egiteaz gain hezkuntza eta hizkuntza proiektuetan eragiteko asmoz. Ikerketa proiektu horrek Eusko Jaurlaritzaren babesa izan du eta bide batez eskerrak eman nahi dizkitzuegu. Eta aurkezpen honetara bildu ditugu ikerketa talde horrek azken urteotan egin dituen hainbat lanen emaitzak. Gure proiektu pedagogikoan irakasle gaien irteera profila definitu dugu. Eta konpetentzia profesionalekin batera, gure irakasle gaiek 8 ezaugarri pertsonal garatu behar dituzte. Horietako 2 zuzen-zuzenean hiztun profilari lotzen zaizkio. Lehena, kontzientzia eta komunikazio interkulturala eleaniztuna eta multimodala, eta bigarrena, testuinguru euskaldunea sustraitua eta testuinguruarekin konprometitua. Definitutako irteera profil horietara iristeko, ikasleen sarrera profila ezagutzea garrantzitsu iritzita hasi genuen ikerketa abian. 3. epealdiko eta beraz, gaur egun hezkuntzara datozen ikaslearen sarrerako hiztun profilari erreparatuta, 3 profil nagusi ezaugarritzea izan da lehen ekarpena. Euskal hiztun aktiboak, euskal hiztun aldaberak eta euskal hiztun pasiboak. Profil bakoitzaren ezaugarri nagusienak soilik aipatuko ditugu, kontuan izan da ikasle guztiak D ereduetatik datozela. Euskal hiztun aktiboak, laginaren 28,5%. Euskara dute lehen hizkuntza, erosoago sentitzen dira euskaraz eta euskaldunen dentsitate altua den gune soziolinguistikoetan bizi dira. Euskaraz ongi moldatzen direla diote. Euskararen erabilera nahiko altua egiten dute gertuko sarean eta sare sozialetan eta euskararekiko gaztelaniarekiko baino jarrera positiboago dute. Euskal hiztun aldaberak 30%, euskara, gaztelania eta euskara zein gaztelania dituzte lehen hizkuntzatzat. 2 hizkuntzetan oso eroso moldatzen dira eta euskaldunen dentsitatea ertaina den gune soziolinguistikoetan bizi dira. 2 hizkuntzetan ongi moldatzen direla diote, euskararen erabilera ertaina egiten dute gertuko sarean eta sare sozialetan baxuagoa. Euskara zein gaztelaniarekiko jarrera positiboa adierazten dute. Euskal hiztun pasiboak 41,5%. Nagusiki gaztelania dute lehen hizkuntza. Gaztelaniaz erosoago moldatzen dira eta euskaldunen dentsitatea ertain baxua edo ertaina den gune soziolinguistikoan bizi dira. Euskaraz ongi edo nahiko ongi moldatzen direla diote. Euskararen erabilera baxua egiten dute gertuko sarean ikaskideekin ez bada. Eta gaztelaniarekiko jarrera positiboagoa adierazten dute euskararekiko baino. Hiztun profil hauen ezaugarritzetik abiatuta, profil hauetako ikasleek dituzten euskara eta euskal kulturaren inguruko diskurtsoak ere aztertu ditugu. Eta baita, kampus eta gradu ezberdinetakoak ere. Aurrera eramateko esku hartzeak ahalik eta esanguratsuenak izan daitezen. Halere, esan behar da, nagusiki etorkizuneko irakasleen profilaren garapenean jarri dugula arreta. Eta hemen azalduko ditugun datu eta emaitzak hoiei dagozkiela nagusiki. Hona hemen, azken urteotako ikerketetatik bildu ditugun hainbat emaitza. Ikasle askok, errealidade soziolinguistiko berri batekin topo egiten dute UESira iristean. Batzuk, ordura arte, euskalkirik ia ez dute entzun, eta beste batzuk, aldiz, UESin euskara gehiago egingo zela uste zuten. Beraz, ikaslearen hizkuntza ibilbideak eta testuinguru soziolinguistikoak bere hautemate eta usteetan eragiten dute. Euskararen erabilera urria
zuzenean euskara gaitasunarekin lotzen dute. Hau da, euskeraz oso ondo moldatzen direla uste dutenek, solaskideak euskara maila baxua duela ikusten dutenean, edo gaztelaniaz hobeto moldatzen dela uste dutenean, gaztelaniara pasatzen dira. Eta askok adierazten dute, ez diotela euskarari eusten. Euskara eta euskal kulturaren transmisioan, etorkizuneko irakasle gai modura duten rolaz, jarrera baikorra dute. Hau da, rol horren garrantziaz eta beharraz kontziente dira, eta konpromisoak hartzeko gogoa agertzen dute, baina ezintasuna aipatzen dute. Jaso ez dutena, ezin dutelako transmititu kasu askotan. Pantailako euskal sortzaileen artean, nortzuk uste duzue ezagutzen dituztela gure ikasleek? Maialen Lujanbio? Aitziber Garremendia? Arantxa Urreta Bizkaia? Mariasun Landa? Eta Eider Rodríguez? Jone Laspior? Eta Mejillon Tigre? Askok eta askok inor gutxi. Emaitzekin jarraitzeko, euskara eskolako hizkuntza da askorentzat, eta irakasle izango diren neurrian tresnatzat hartzen dute. Hiztun profil guztiek gizarteko hizkuntzen arteko asimetriaz kontzientzia gutxi daukate. Bi hizkuntzak dira ofizialak EAEn, biak erabiltzeko aukera dute, eta testuinguruaren arabera moldatu eta egokitu egiten dute. Ikasle askorentzat, erotua dagoen diskurtsoa, Martínez de Lunaren errespetuaren diskurtsoa da. Diskurtso horri jarraituz, ikasleentzat ikaslegelaz kanpoko hizkuntza hautua norberaren autu pertsonala da. Azken ideia honi lotuta, gaur egun, askorentzat euskarak ez du funtzio identitario nagusirik. Euskara beste hizkuntza bat gehiago da. Emaitza horiek erakutsi ziguten, irakaslegaiak ikasketak euskaraz egiteagatik euskalduntze bide sendoan sartuta zeudela uste izatea, gehiegizko ustea zela. Eta irteera profilera iristeko bidea, erraza aurre ikusten ez bagenuen ere, erronka modura hartu, eta egoera eraldatzeko bideak jartzea erabaki genuen. Irakaslegaiek egiten dituzten errealitate soziolinguistiko bertsuaren irakurketa ezberdinak, zergatik ez baliatu anistasun horren kontzientzia garatzeko? Zergatik ez sortu espazio seguruak norbera bere hizkuntza gaitasunez jabetzeko? Nola egin kultur dimentsioa landu eta eragiletza sustatzeko? Errespetuaren diskurtsoa gainditzeko botere harremanez hausnartzea aukera izan aldaiteke. Pentsatu genuen. Horrela, lehen esku hartzea jarri genituen mailan, horietako bat, hizkuntza tutoretza programa. 4 urteko diseinua egin genuen, ikasleak sartzen denetik, irtetzen denera arte. Ikasleak irtera profila garatzen duen heinean, etengabeko hausnarketa eta gogo eta probokatzea dago honen oinarrian. Ikasle bakoitzaren eta ikasle taldearen hizkuntza gaitasuna, hizkuntza portaerak eta jarrerak aztertu, diagnostikoa egitea eta prozesua arrakastaz garatzeko tresna, baliabide eta laguntza emozionala eskaintzea du helburu programak. Halere, hizkuntza tutoretza arlo akademiko eta formalean gauzatzeak ez du zuzenean ekarri, arlo ez formalean euskararen erabilera areagotzea. Horri erantzuteko, testuinguru formaletik ez formalerako jauzia eman nahi izan da, biak uztartuz eta hizkuntzaren lanketari begira, orain arte esploratu gabeko eremu bati tokia egin zaio. Uezi kulturalaren aktibazioa bilatzen duen proiektuarekin. Aurkezpenaren hasieran ikusi dugu lehen epealdia, ezta? Gogoratzen? Epe horretan, euskara eremu ez formalean erabiltzeko baldintzetan pentsatu beharrik ez zegoen. 3. epealdi honek eskatzen du ordea, ezinbestean gela eremutik kanpo euskara erabiltzeko aukera sortzea. Are gehiago, irakasle eta komunikatzaileen kasuan. Ikus dezagun bideoan Uezi kulturala proiektuaren laburpentxo bat. Zertaz ari garen irudikatu dezazuen. Goitzan korrika batzordia aspaldiko urtietan antolatzen da, AEKak konbokatzen ditu herriko eragile desberdinak batzorde bateratzeko. Batzorde hortan ikastetxiak, Uezi, Udala eta herriko elkartiak batu gara, Txorrotx Kultur Elkartia eta beste.
eta 2 urtean behin itzen duen lanketa horretan, aurten uezikin lan itxia tokau da bereziki, eta oso eskertzekoa izan da uezikin dauen ekarpena batzorde horretan. Aurten oso esperientzia polilla egidu korrika inguruko ekintzekin, eta arrazoi handia bat izan da ueziko parte hartzea. Ueziko irakasleak etorri dira proposamen batzukin bileretara, eta lan handuixea egin jaue, lehen hezkuntza eta aurre hezkuntzako 2 ikastetxetako aurrak, erabate bestea bat egin dituzte, korrika moduko ekintza baten inguruan. Eta hori oso aberasgarria iruditu zaigu batik bat ekintzak egon dielako, eskolatik urten ahal izan duelako, eta gainera herriko umeak elkar ezagutzeko aukera izan dutelako. Guretako ikastola moduan bebai gainera oso aberatsa da, etortia gu, irakaslietatik gain beste pertsona batzuk etortia, beste gauza bat aportetia, orduen oso aberatsa da, beste irakasle batzukin ja txikitxotatik hartu eman hori eukitxia, orduen alde hortatik bebai oso aberatsa da. Umian ibilbiderako, euran garapenerako, badiazkenian esperientzia bizi zen dituztenak, eta euran bizitzarako hor gordeta geratzen dien esperientzia txorregi. Uste dut uezik aurten jokatu dauen papela importantia izan dela, herrigintzari ekarpen bat indotzelako, baina esango nauke hezkuntza komunidadeari ekarpen oso interesantia indotzela, 2 ikastetxiak Arizmendi eta Ezeiza egitasmo bateratu baten parte hartzen egon dielako, eta gune bateratu horrek oso interesgarriak die bai eurentzako, eta baitza herri ikuspegitik be. Bideoak erakutsi duen bezala, herriari zabalutako antzerki eta bertso saioak, eskoletako aurrei zuzendutako askotariko ekintzak, eta korrika txikiaren antolaketan aritu dira ikasleak, besteak beste. Eskoriatzako adinekoen egoitzan ere, bingo musikatua antolatu dugu. Ueziko ikasleak aritu dira bertako teknikari, ikasle, psikologo eta erabiltzaileekin lanean, ekimen horien guztien antolaketan. Hemendik, eskerrak eman nahi dizkizuegu, aukera eman diguzuen guztiei, baita irakasleei ere. 2 esku hartzea hoietatik, hizkuntza tutoretzatik eta uezi kulturaletik, zein ikaskuntza atera ditugu. Ikasleen ahotsak ezinbestekoak dira diagnostiko on bat egiteko. Eta esku hartzen diseinuak egiterakoan, errealitatea beraien begietatik ulertu ahal izateko. Ikasle guztiei ezin diegu ibilbide bera eskaini, ikasle bakoitzaren beharrak ezberdinak direnez, ibilbide pertsonalizatuak eskaini behar dira. Aldi berean, profilen arteko lanketak ahalduntze kolektiboan eragin dezake. Hiztun profil ezberdinek elkar ulertu, norbere eta besteen beharrak ulertu, eta elkarren arteko konplizitateak sortzea ezinbestekoa da. Soziolinguistika eta euskal kulturaren lanketa apenas dago eskolaren ekuazioan. Eta euskararen inguruko diskurtsoak landu egin behar dira, zentzuz bete behar dira. Eraginkortasun soziala irabaziko badu euskarak. Ezin dugu ahaztu gure ikasleek eskolara itzuli behar dutela ereduan irakasle lanetan aritzera, edo komunikazioan erreferente izan daitezkela datozen urteetan. Egoera esanguratsu, erreal eta benetakoak provokatzeak errazten du euskal kulturaren eragile rola garatzen. Eta aldi berean, momentu horiek lotzen baditugu, euskaraldia edo korrika bezalako mugimendu sozialek sortzen dituzten eferbestentzia momentuekin, are eta gehiago indartu daiteke euskararekiko atxikimendua. Nolabait ere, hasierako diapositiban, Jesus Garmendiak aipatzen zituen herrigintza eta euskalgintza berriz ere erdigunera ekarri ditugu uezi kulturalaren aktibazioarekin. Eta hain zuzen ere, ikasleei horrek lagundu die ipar dugun irteera profila garatzen. Beti ere, prozesu gogoetatsu baten baitan kokatzen badugu. Prozesua gainera, kasu batzuetan, ez da ekimen honen testuinguruan bukatzen, ikasleen aktibazioak ekarri du beste eremu batzuetan jarduteko interesa eta prestasuna. Esaterako, Murmurikan ipuin kontalari taldea edo Arrabots euskara taldea aktiboki ari dira uezitik haratago. Era berean, ohartu gara saretzearen beharraz.
Halako ekimenekin saretzen ari gara. Eskolak bakarrik ezin duelako. Unibertsitateak bakarrik ezin duelako. Herria eta herriko gainerako agenteak behar ditugu. Baldin eta normalizazioa denon helburu bada. Ezinbestekoa da gizarteko eragile desberdinekin ezinbestekoa da gizarteko eragile desberdinen erantzunkizun, konpromisoa eta saretzea. Ahuldutako hizkuntza baten belaunez belauneko transmisioa ezinean dagoenean, eta hau da une honetan euskararen egoera, eskola ez da gai. Bera bakarrik, transmisio eten hori gainditzeko. Aurrera begira beraz, zer? Uste dugu bidea hain zuzen azken ikaskuntza hauetatik gertu egongo dela. Dena dela, bereziko genituzke, batetik, unibertsitateak eremu akademikoari egin behar dion ekarpena, eta bestetik, gizarteari egin behar diona. Eremu akademikoari dagokionez, unibertsitateak sortu behar ditu hiztun eleaniztunak. Begira, urratsak eman ditugu, bai, baina beste fakultateekin batera urrats sendoagoak egiten jarraitu nahi dugu euskararen normalizazioari begira. Halaber, gizarteko beste eragileekin batera norabide berean aritu nahi dugu. Herri mailako helburuak irudikatuko ditugu elkarrekin? Baiarakoak? Arlo eta sektore ezberdinetakoak? Euskal Herri mailakoak? Non eta nola eragin nahi dugu? 40 urte hauetan, Euskal Hezkuntza sistemak egin duen bidea, gizarteko beste eremu batzuetan baino asko oparoagoa izan da. Eta hezkuntzan egindako ahalegina, alferrikakoa izatea nahi ez badugu, gainerako eremuetan ere jarraipena eman behar zaio egindako bideari. Zer egin dezake norberak, dagoen tokitik, bere gertuko eremuan eragiteko? Zer egin dezakegu gertuko komunitatean? Euskararen normalizazioa guztion ardura eta erantzunkizuna da. Eskerrik asko. Mila esker bioi berriro ere. Gaur ofizialki hasiko dugun ikasturte honetan, buruan gordetzeko modukoak baita hemendik aurrera ere. Ekitaldiarekin jarraitzeko, Bizente Atxa Mondragon Unibertsitateko errektoreak dauka orain hitza. Txalo bat. Eusko Legebiltzarreko lehendakaria, Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburua, Aretxabaletako alkatea, Gipuzkoako Batzar Nagusiko presidentea, alkateak, Deustoko eta Uneizeko errektoreak, Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkariak, Mondragon Unibertsitateko errektore ohiak, presidentea, idazkari nagusia eta langileak, Mondragon Korporazioko presidentea, agintariak, Jan-Andreok, ongi etorri eta eskerrik asko ikasturte akademikoaren hasiera ekitaldi honetan gurekin egotegatik. Guretzat ekitaldi hau oso garrantzitsua izaten da beti, gaur goi-mailako hezkuntzarekin konpromiso garrantzitsua berritzen dugulako. Ikasleekin konpromisoa eta oro har gizartearekin konpromisoa. Konpromiso hori erakusteko urtero, unibertsitateko fakultate desberdin baten egiten dugu kurso irekiaren ekitaldia. Eta aurten, ikusi duzuen bezala, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatearen txanda da. Aurten, hemen, UESin, ikasturtea hastea oso berezia da. 2026an fakultate honek 50 urte beteko ditu eta. UESi orain dela 50 urte sortu zen, Euskal Herriarentzat funtsezkoa ziren bi erronkari erantzuteko. Lehenengo erronka euskararena izan zen, zehazki hezkuntzan euskaraz irakasteko etorkizuneko irakasleak prestatzea. Hurrengo belaunaldiak euskaraz formatzeko aukera izan zezaten. Bigarren erronka, euskal hezkuntza sistemaren kalitatea, hobetzea eta bermatzea zen. Etorkizuneko irakasleak metodologia berrietan trebatuz
Eta hezkuntzan ari ziren pertsona asko birkualifikatuz, momentu haietan batez ere ikastoletan. Eta hain zuzen ere, konpromiso bikoitz horren inguruan aritu da gaurko hitzaldi nagusia. Bide batez, aprobetxatu nahi dut, Nekane Arratibel eta Letizia García doktoreak zoriontzeko, euren hitzaldi bikainagatik, benetan eskerrik asko Nekane eta Letizia. Uezin euskararekiko konpromiso horri jarraituz, beste urrats bat eman genuen orain dela 13 urte hemen, Aretxabaletan, kampus berria ireki genuenean. Kampus hau euskarazko ikus-entzunezko sektorerako profesionalak prestatzeko helburuarekin sortu zen. Euskara eta sektore horretan ari ziren enpresak indartzeko asmoz. Eta ikasturte honetan, kampus honetan, beste apustu berri bat egingo dugu, 2 berrikuntzarekin. Batetik, kultur eta sormen industriak unibertsitate gradua eta euskal kulturaren eragiletza unibertsitate masterra eskainiko ditugu. Eta bestetik, gaur gauden eta ideienea izena jarri diogun espazio honetan, ekosistema bat eraikiko dugu berrikuntza eta ekintzailetza bultzatzeko euskal ikus-entzunezko sektorean. Ideinean gure ikasleen proiektuak, sektoreko eta profesionalen proiektuak, enpresa ekimena eta abar uztartu nahi ditugu. Eta gure baliabide guztiak eskaini nahi dizkiegu guztiei ikaslei eta arloko enpresei berrikuntzan eta ekintzailetzan laguntzeko. Eta gaur, eskerrak eman nahi dizkiet bereziki Mondragoneko kooperatibei, Gipuzkoako Foru Aldundiei eta Aretxabaletako udalari, erakundeen babesa ezinbestekoa delako Aretxabaletan horrelako proiektu bat garatzeko. Eskerrak alde batetik euskarazko kultur industriaren aldeko apustua egiteagatik, eta bestetik lurraldearen garapen orekatuaren aldeko proiektu bati laguntza emateagatik. Gracias porque estar aquí en Aretxabaleta con un nuevo proyecto para generar un ecosistema que apoye a la industria cultural y creativa de Euskadi no es fácil sin vuestro apoyo. Un apoyo que nos ayuda a mantener una de nuestras señas de identidad, que es nuestra vertebración territorial. Porque en Mondragón Unibertsitatea apostamos por transformar la sociedad y tener impacto real en todo el territorio, en sus comarcas. Y este proyecto, Ideienea, es una clara muestra de ello. Sortu ginenetik, eraldaketa soziala izan da gure helburua. Eta gure dimentzioko unibertsitate kooperatibo batentzat, eraldaketa hori utopikoa dirudi arren, Mondragon Unibertsitateak eragina duen eskualdetan, eraldaketa hori betetzea lortu dugula uste dut. Horren adierazle dira, eskualde horiek estatuko langabezi tasak txikienak izatea, aberestasunaren banaketa orekatuagoa izatea, eta askotan publiko-pribatu ikerketa inbertsioak handiagoak izatea. Datu hauek frogatzen dute unibertsitate kooperatiboak onura sozial eta ekonomiko asko ekar ditzaketela. Y con este modelo, con nuestro modelo cooperativo, seguimos apostando por aumentar nuestro impacto social y económico. Y así lo demostrábamos en la apertura del curso pasado, celebrada en Arrasate, en Irekin, un nuevo centro de emprendimiento industrial, una infraestructura casi vacía el año pasado y que hoy está prácticamente llena de nuevas actividades e iniciativas industriales muy prometedoras. En ese mismo lugar presentábamos nuestro plan estratégico, donde nuestro objetivo es claro, tener más impacto en todo Euskadi. Bai, hori esaten genuen aurreko urtean, gure plan estrategikoan, Euskadi osoan eragin handiagoa izatea dela gure helburua. Eta horretarako 4 ardatz nagusitan lan egiten jarraituko genuela ondorengo 4 urtetan. Lehenengo ardatza, unibertsitate gisa definitzen gaituena, ikaslean zentratutako erakundea izatea, goi-mailako ikaskuntza esperientzia eskaintzen duena. Unibertsitateko ikaskuntza prozesua esperientzia kate bada, eta katebegi guztiak goi-mailako kalitatezkoak izan behar dira. Ezagutza, irakasleak, praktikak, infrastrukturak, eta nagusiki unibertsitatearen konpromisoa ikasle guztiekin. Hau da,
bakoitzarengandik onena ateratzeko konpromisoa, eta bakoitzaren esperientzia goi-mailako izatea. Eta ikaskuntza esperientzia horretan, gure helburua da ikasleen 50%-ari eredu dualean ikasteko aukera ematea, eta 70%ak nazioarteko esperientzia izatea beraien unibertsitate garaian zehar. Gure bigarren lehentasuna bizitza osorako prestakuntza da. Lanean dabitzen pertsonek gaitasunak berritzeko eredu malguagoak eta personalizatuagoak behar dituzte. Eta horretan, aurten jauzi kualitatibo eta kuantitatibo emango dugu prestakuntza hibrido eta virtualaren eskaintzarekin, hau da, online prestakuntza programan garapenarekin. Hirugarren ardatza nola ez, estrategikoa, ikerketa eta ezagutzaren transferentzian bikaintasunean dago. Euskadin ikerketan eta zientzian egiten dugun ekarpena handitu dezakegu eta handitu behar dugu. Era berean, enpresekin harreman estrategikoak sustatzen jarraituko dugu. Lankidetza horrek beraien lehiakortasuna hobetzea ekar dezan. Helburu ausarta jarri dugu. Hurrengo epealdi estrategikoan transferentzia jarduera 40% handitzea. Eta azkenik, laugarren lehentasuna, gure posizionamentoa indartzea da. Bai Euskadi mailan eta bai nazioartean ere. Eta hori funtsezko izango da aurreko 3 lehentasunak lortzeko. Maila lokalean argi daukagu gure esperientzia eraldatzaileak hazten jarraitu behar dutela Euskadin. Eta hori eragin handiagoa izaten. Iazko ikasturtean gure plan estrategikoaren lehenengo urteko emaitzak onak izan ziren. 7.200 ikasle inguru izan genituen gradu, master eta doktoretzako programetan, baina gure anbizioa da 3 urte barru 8.200 izatea, hau da, aurten baino 15% gehiago. Beste aldetik, iazko ikasturtean, 8.000 profesional baino gehiago parte hartu dute gure prestakuntzetan, 260 Scopus artikulu zientifiko baino gehiago argitaratu ditugu, eta 500 enpresa baino gehiagorekin lankidetzan aritu gara ikerketa eta transferentzian proiektuetan. Pozik gaude egindakoarekin eta eskertzen dugu jasotako laguntza horretarako, eta hemen eskerrak eman nahi dizkiot Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Sailari programa kontratuaren bidez emandako laguntzagatik. Baina argi dago etorkizunerako jarri ditugun erronkek proiektu gehiago garatzea eta lan eta lankidetza handiagoa eskatuko digutela. Lankidetzaren esparru horretan, Mondragon Unibertsitatearen konpromisorik sendoena adierazi nahi diot Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Sailari, Euskadiko beharrei bikaintasunez erantzuteko gai izango den Euskal Unibertsitate sistema bat garatzeko, eta era berean nazioarteko erreferentzia izan dadin. Badakigu, gero eta lehiakorragoa den mundu honetan ez dela erreza erreferentzia bihurtzea. Hala ere, lehen aipatu bezala, Mondragon Unibertsitatearen anbizioa da nazioartean erreferente izatea 2030ean unibertsitate berritzaile gisa eta enpresarekin daukagun harreman estuagatik. Hori da gure eredua. Nazioarteko erreferentzialtasun horretan, EU for Dual, Europako Unibertsitate Aliantza lideratzen jarraituko dugu, Europako beste 8 unibertsitatearekin elkarlanean lehen unibertsitate dual Europarra sortzeko. Europako estrategia hau, Latinoamerikako estrategiarekin osatuko da, eta Mondragon Mexikon dugun posizionamentoa indartuko dugu bai Mondragonekin eta baita ere MLAkopekin lankidetzan. Estrategia hauen helburua da gure masterreko ikasleen 133 baino gehiago nazioartekoa izatea. Somos conscientes de que alcanzar los retos y los objetivos anteriores no será fácil, especialmente en un contexto demográfico desafiante. Sin embargo, haremos todos los esfuerzos necesarios en las colaboraciones anteriormente comentadas, así como con nuevos proyectos. Nuevos proyectos que son apuestas como las de GOE, Gastronomy Open Ecosystem del Basque Culinary Center en Donostia, que abrirá sus puertas en octubre y donde Mondragon Universitatea ofrecerá nuevos másteres universitarios
y profesionales en el sector de la gastronomía. O también el nuevo proyecto EDA, el Drinks and Wine Campus del BCC en Araba, que completará nuestra presencia en Euskadi, permitiéndonos estar presentes en los 3 territorios históricos y desde donde Mondragón Universitatea ofreceremos el primer grado universitario del Estado en innovación en bebidas y vino, además de másteres especializados. Y a nivel estatal, seguimos reforzando nuestros laboratorios de emprendimiento de LEIN, con la inauguración en breve de un nuevo laboratorio de emprendimiento en Barcelona, que reforzará sin duda alguna nuestra red de emprendimiento también en Euskadi. Como universidad, además, debemos mirar más allá, anticiparnos a las necesidades de la sociedad y acompañar a la economía a la generación de riqueza. En ese sentido, y alineados con nuestra ambición de tener más impacto en Euskadi, hemos diseñado el proyecto anunciado a finales de julio, el Bilbao Bizkaia Digital Factory, que desarrollaremos en Torrozaurre. Este proyecto de Mondragón nace de 2 grandes preocupaciones: la más que probable reducción de jóvenes profesionales y la importancia creciente de las tecnologías digitales en la competitividad empresarial. Un proyecto que quiere convertir a Torrozaurre en un polo de atracción, desarrollo de talento y generación de nuevas oportunidades de negocio en el ámbito digital. Un proyecto que tiene al menos 3 elementos distintivos. Primero, el modelo de colaboración estrecha entre Mondragón Universitatea y el Centro Tecnológico Ikerlan, constituyendo un único proyecto. Un modelo donde la suma de universidades y centros tecnológicos nos permita generar proyectos más ambiciosos y mucho más atractivos para el talento. En segundo lugar, se trata de estar conectado con otros polos universidades referentes internacionalmente en el sector de lo digital, constituir una red global donde la colaboración contribuya a la referencialidad de la red, pero con el deseo común y claro de cada polo de impactar en lo local. Y tercero, pretende que sea un lugar de encuentro entre agentes del conocimiento y el mundo de la empresa. Una colaboración centrada en algunos de los ámbitos estratégicos para la empresa de Euskadi y, por lo tanto, queremos centrarnos en los ámbitos digitales, pero sí muy pegados a la industria, porque pensamos que en industria, Euskadi, por su especialización, puede tener oportunidades para construir un proyecto referente. Por supuesto, el proyecto acogerá también otros sectores, pero la referencialidad hay que buscarla en aquello que sea más estratégico y donde podamos alcanzarla. Claramente debemos colaborar y alinear esfuerzos. Mondragón Universitatea lo hará y confiamos seguir contando con vuestra colaboración, especialmente con ese modelo de colaboración público-privada que tan buenos resultados nos ha dado hasta ahora. Y en este sentido, quiero destacar el compromiso y apoyo en el proyecto de Bilbao Bizkaia Digital Factory a todas las cooperativas del Grupo Mondragón, así como también al Ayuntamiento de Bilbao y a la Diputación Foral de Vizcaya y, como no, al Gobierno vasco, tanto a su Departamento de Ciencia, Universidades e Innovación como al Departamento de Industria. Su apoyo y su colaboración serán imprescindibles para el éxito del proyecto. En resumen, en Mondragón Universitatea tenemos nuevos proyectos de impacto como Irekin, IDEIENEA, GOE o los laboratorios de emprendimiento. Proyectos que ya están en marcha o a punto de comenzar, pero también estamos trabajando en proyectos futuros como EDA o el proyecto Bilbao Bizkaia Digital Factory. Por supuesto, todos ellos apuntan a nuestra misión de transformar la sociedad y a nuestros ejes estratégicos, como son la calidad y excelencia en la experiencia de aprendizaje de nuestros y nuestras estudiantes, la atención a las necesidades de formación a lo largo de la vida, la atracción de talento y la excelencia en ciencia y en investigación con reconocimiento internacional, pero sin olvidarnos que tenemos que transferir ese conocimiento a la sociedad y a la empresa para apoyar su competitividad. Bukatzen joateko, berriz eskerrak eman dizkizuet gure unibertsitate eredua babesten duzuen eta laguntzen diguzuen guztioi, eta nola ez sailburuari, eskerrik asko guztiei zuen laguntzagatik, eta bitartean badakizue betidanik egin dugun moduan, guk hemen jarraituko dugu gure konpromisoarekin, gazteek, enpresek eta instituzioek gurengan jarri duten konfiantza emaitzetan bihurtzen,
Dauzkagun indar guztiekin amestutako Euskal Herri hori bultzatuz, horretan ari gara eta horretan jarraituko dugu Mondragon Unibertsitatea osatzen dugun guztion alegin, konpromiso eta ilusioekin. Eskerrik asko, mila esker zuen arretagatik. Mila esker, errektore jauna, eta orain bai, jaun Andreok, iritsi gara ekitaldi akademiko honen muinera, hau da, irekiera ofizialaren momentura, beraz, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburu jaunari eskatzen dion mesedez, 2025-2026 ikasturteari hasiera ofiziala emateko holtzarego dadila. Eskerrik asko. Eusko Legebiltzarreko buru Andrea, honein naiz okertu. Ez Legebiltzarrean bezala. Mondragon Unibertsitateko errektore jauna, beste Euneiz eta Deustuko Unibertsitateetako errektoreak, Euskal Herriko Unibertsitateako ordezkariak, Batzar Nagusietako presidente alkatea, jaun Andreok, egunon. Memoria egingo dut, memoria pixka bat egingo dut. UEZI sortu zen urtean, askotan ondo dago, komenigarria da, pentsatzea zer egon zinen, zer zeuden egiten zu hau gertatu zenean, ez? Galdetzen den bezala, non zeudezu hau gertatu zenean, kasu honetan pentsatu, zertan nenbilen UEZI sortu zanean, 1976an. Euskara ikasten hasi nintzen urte hartan, begira. Hemen Euskara UEZIren papera, Euskarari dagokionez, Euskararen garapenari dagokionez, aipatu dela, bain zuzen ere hori nengoen egiten, besteak beste, jakina. Memoria egiten jarraituko dut, eta gogoratu dut Mondragon Unibertsitatea sortu zen urtea ere bai. Hemen daude izandako errektore eta lagunak, eta Mondragon Unibertsitatea sortu zen urtean sartu nintzen errektore talde batean. Hain zuzen ere Euskara errektore orde gisa jarduteko. Badu hor ere badago beste lotura bat, eta ja memoriarik egin gabe, aipatuko dut hemen egiten ari naizena, sailburu bezala egiten ari naizena, eta aprobetxatuko dut gainera hitzaldiak ematen dit horretarako, lehen emandako hitzaldiak ematen dit horretarako aukera esateko, datozen asteotan, datozen hilabeteotan landuko dugula zientzia, teknologia eta berrikuntza planaren birmoldatzea landuko dugula, eta plan horretan atal bat egongo da Euskararen belaunaldiko transmisioari egokituko zaiona. Beraz, eta gainera hau da berrikuntza bat, espaita olakorik izan hau bezalako plan baten. Beraz, hemen hiru mugarri, aipatu ditut, nire historiarekin zerikusia daukatenak eta Mondragon Unibertsitatearekin eta UEZIrekin ere zerikusia daukatenak. Gure autonomia erkidegoko unibertsitate sareak ezaugarri bereizgarri ugari ditu, baina beste erkidego batzuekin alderatuz gero baditu desberdintasunak. Hasteko bada abiapuntuko datu bat, begibistatik galdu behar ez duguna. Gure autonomia erkidegoa da unibertsitatera sarbide handiena duen autonomia erkidegoa. 16 urtetik gorako biztanleriaren ia erdiak, hartzen baldin bat ditugu karrerak bukatu duten pertsonen adina, orduan erdia dudarik gabe, erdi segurazki apur bat gainditua, unibertsitate ikasketak bukatuak ditu, benetan.
diot benetan oin ezagutu ditugun titulu fake horiek adierazten duten bezala ez. Eta biztanleria aktiboaren bi herenek, unibertsitate ikasketak amaitu dituzte. Zenbaki hauek ikaragarriak dira. Munduan altuenetakoak altuenak ez badira, garaienak ez badira. Euskadi bigarren postuan dago ikasketak aurreikusitako denbora teorikoan amaitzen dituzten graduko tituludunen ehuneko handiena duten autonomia erkidegoen artean. Datu batzuk eman behar ditut, eta baditut hemen, baina osatu ditut gaur goizean, eta orduan datuekin zehatz izan nahi dudan txuleta behar dut. Estatuko unibertsitateetan, presentzialetan, 153 dira. Bere denboran bukatu dutenak. Gradua. Masterra 175. Autonomia erkidegoan 151, beraz 153tik 151ra, eta Mondragon Unibertsitatean 162. Hau datua da, impresionantea, desberdintasun hori. Masterrena ere, importantea ez dute aipatuko. Eta gero, Estatuko unibertsitate presentzialetan matrikulatzen diren kredituen, graduan, kredituen 181 gainditzen da estatuan. Autonomia erkidegoan 183, Mondragon Unibertsitatean 188. Hauek ere datuak dira. Eta datu hauek jakina kalitateaz hitz egiten digute. Ez da harritzekoa, litzateke harritzekoa izan beharko kontan hartzen baldin badugu, hemengo irakasle ratioa apala dela. 10 irakasleetatik, barkatu, uste dut 9, hor nonbait, 9 ikasle irakasleko, gutxi gora dira. Eta 10 irakasleetatik 8 arduraldi osokoak dira. Hau ere, beste datu bada. Hauek dira kalitate faktoreak eta aldi berean adierazleak, noski. Hemen, aipatu dira, Idoia Peñako idazkari nagusiak aipatu du langabezi gutxien, eta baina merezi du, nik uste dut merezi duela datuak ematea, datu zehatzak ematea. Hemengo titulu dunen laneratze tasa, okupazio tasa nahi baldin baduzu, 95%koa da. 95%koa, teknikoki, horrek esan nahi du enplegu osoa dela. Herri baten 100%ko langabezia hauen esaten da, teknikoki utxa dela ez. Lana aurkitzeko denbora 3 hilabete. Jartzen denean, bilatzen jartzen den momentutik aurrera, 3 hilabete. Eta gradua bukatu denetik, edo masterra bukatu denetik, gradua bukatu denetik, 9 hilabete. Denbora benetan oso onak dira, oso denbora laburrak dira. Hemen bukatze duten ikasleen 100%ak lan esperientzia du bukatzen duenean. Lan munduan esperientzia du. Eta horrek zerikusia du hemen aipatu duzuen biek, aipatu duzuen eredu dualarekin. 150, ikasleen 150 pasatu du eredu horretatik. Hau ere, kopuru rekorra da, ez da batean normala, oso altua da. Orduan, horregatik eskaitu harritu behar, Mondragon Unibertsitate izatea horretarako enfokatua dagoen, orientatua dagoen, unibertsitate sare bat Europakoa. Normala da, ez, liderrak baldin bazarete alor honetan, ez. Hemengo titulu dunen enplego egokitua 188koa da. Hori ere, ikaragarria da, ez da lana da 185, baina egokitua 188. Oso handia. Eta enpleguarekiko gogobetetasuna,
10-tik 8 gogobetasuna. Beraz, hori ere oso datu ona da. Está claro, por tanto, que en Euskadi no padecemos eso que en su tiempo se dio en llamar sobreformación, y menos aún entre los titulados de esta universidad. Yo creo que los datos que he ido dando lo ilustran claramente. Tenemos una de las poblaciones con mayor proporción de personas con estudios superiores del mundo. Y la gran mayoría trabajan en empleos acordes con su nivel académico y su perfil de formación. Esto es muy, muy notable y tenemos que ser conscientes de ello, porque es así. Este es un bien que no podemos dilapidar. Nuestras universidades están creciendo. Mondragón tiene planes concretos de crecer, EUNEID está creciendo, Universidad de Deusto tiene planes de crecer también. Por tanto, seguiremos incorporando a más jóvenes con formación universitaria en el entorno sociolaboral. No es fácil. Estamos hablando de una población con cifras récords de escolaridad universitaria, de estudios universitarios. No es fácil, pero lo seguiremos haciendo. Pero precisamente por esa razón, porque lo seguiremos haciendo y porque además es bueno que lo hagamos y que lo consigamos, no nos podemos permitir que estos equilibrios a los que he hecho mención, empleo encajado, empleo, calidad de la enseñanza, oferta, no he citado la oferta de puestos de estudiantes en las universidades, en este momento configuran un sistema extraordinariamente bien equilibrado. No nos podemos permitir el lujo de perder ese equilibrio y ello sin imponer limitaciones severas a la entrada, lógicamente, de estudiantes en la universidad. Y esto quiere decir que todos los agentes que intervenimos en el sistema somos responsables de que no se pierdan estos equilibrios. Tenemos que actuar con responsabilidad, todos los agentes, los primeros nosotros, por supuesto, pero en general todos los agentes. Este curso empezaremos a tramitar la nueva ley universitaria. Hay muchas materias acerca de las que no podemos regular porque son competencia del Estado, pero en otras trataremos de desarrollar en la medida de nuestras posibilidades un modelo universitario propio. Mediante ese modelo intentaremos que nuestro sistema universitario siga mostrando los indicadores buenos y excelentes que arrojan en los últimos años, buenos y excelentes. Y entre esos indicadores, los que he ido desgranando en esta intervención hasta ahora tendrán una relevancia especial. Es decir, que utilizaremos esos indicadores como criterios de política universitaria. Amaitu berri den ikasturtean unibertsitate hau ezagutzeko aukera, edo hobeto esanda, privilegioa izan dut. Zentroak, tailerrak, mintegiak bizitatu ditut, baita sukaldeak ere. Bertan, zer egiten den ikusteko modua izan dut, eta protagonistak ezagutu ditut, pertsona entregatuak. Irakasle, ikertzaile eta transferentzia lanarekin konprometituak. Horregatik naute batera harritu, azken asteetan ezagutu ditudan datuak. Datu hauek aipatu ditudanak. Orain aipatu ditudanak. Euskadin, unibertsitate sistema aberatsa eta askotarikoa dugu. Eta osatzen duten erakundeen profilak osagarriak dira. Hau behin baino gehiagotan esaten dut. Hala izaten jarraitu behar dute. Ona da batzuek besteek egiten ez dutena egitea, edo beste modu batean egitea. Datozen urteetarako gure erronka hobetzen jarraitzea da. Gazte gehiago unibertsitateetan sartzea, eta aldi berean lehen aipatu ditudan orekak mantentzea. Gero eta ikerketa gehiago, eta batez ere, hobea egin behar dugu. Ezin dugu jarduera hori alde batera utzi. Hori baita unibertsitateko irakaskuntza kualifikatzen duen begirada kritikoaren funtsa. Nazioarteko presentzia gero eta handiagoa izan behar dugu, eta munduko beste leku batzuetako ikasleak erakartzeko gai izan behar dugu. Desio horiek, ondasun horiek,
bat datoz plan estrategiko zuen Mondragon Unibertsitatearen plan estrategikoaren 4 ardatzekin. Ikaslea erdigunean, bizitza osoko prestakuntza, bikaintasuna ikerketan eta transferentzian, eta erreferentzialtasuna hainbat esparrutan. Erreferentzialtasuna posizionamendu aipatu duzu ere berba hori, bakizu ezertaz ari naizen. Ildo estrategiko horietan aurrera egitea erabakigarria izango da ehun sozioekonomiko aberatsari eusteko hobekien prestatuta dauden pertsonak izatea lortzeko. Eta bertan bizi garenok ongizate eta kohesio maila handia izaten jarrai dezagun. Rektore, Mondragon Unibertsitateak txertatzen den gizarte ehunean inprimatu nahi duen eraldaketari buruz hasi duzu hitzaldia, zure hitzaldia. Ez izan zalantzarik, lortu duzuela inpaktu hori, eraldatze inpaktu hori, eta lortzen jarraitzeko behar diren zumeak dituzuela. Zorionak eta eskerrik asko. Horren bestez, hasiera ematen diot Mondragon Unibertsitateko ikasturte berriari, 2025-2026 ikasturteari hain zuzen. Eskerrik asko guztioi. Mila esker, sailburu jauna. Eskerrak emanda, gaurkoari bukaera emateko, Demode Quartet laukoa izango dugu gurekin, Bagare, Sarri, Loiolan eta nola ez Gaudeamus kantak eskainiko dizkigute, behin kantak bukatutakoan eraikinaren kanpokaldean izango dugu luntxa. Besterik gabe, mila esker berriro ere hurbildu zareten guztioi, eta baita pantailaz beste aldetik gurekin izan zareten hoi ere. Musikarekin bukatuko dugu, txalo bero batekin hartuko dugu Demode Quartet. Siberun bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdita Nafarra. Guztiok gara euskaldun, guztiok kanaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu hizkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok kanaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu hizkera. Bat bera dugu hizkera, bat bera dugu. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, ta Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdita Nafarra. Papara papapa, tuidum tuparu tuia, para papapa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta eguerdion, Demode Quartet taldea gara eta plazer handi bada guretzat ekitaldi honetan egotea. Eta jarraituko dugu oso solemnea, irmoa, serioa den, abesti batekin. Hau solemne, beste egun baterako,
biok badakizuela eta ezak zer pasatzen den azken aldi hontan jendea zidela dantzatzen zarritan zerbait ikusteko atubi falta direlakoz recuento generalean Sari, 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 sari Sari, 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 sari Sari, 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 sari Viva tu Irratikoak ziren emititzen zuzenean Paella jango zutela Eta apetitea sarri bere multurretan sartzen zeudela Konturatu gabea berriz Sari, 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 sari Sari, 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 sari Sari, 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 sari Viva tu Zaila dugu sortzea Doinu gozagori Sarri diorria txampainako ospaturi Iruñako entzerroa dezen zierroa Menzapi gorria zeruado estaltzen Ezak den azken aldi hontan Jendea zidela dantzatzen zarritan Zerbait ikusteko adubi falta direlakoz Recuento generalean Sari, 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 sari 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 Kriston martxa dabil Sari, sari Oh yeah Mila esker. Eta, bueno, oso solemnea zen baina markatuko didazuen. Sarri beti solemnea. Bai, baina ze gustora gainera pizkat Bai. festa Bai. Claro, gero luntz bat hartuko dugu eta Baina gaude, oza, Jara dago. behin batia loiola, erromeria za, antxe ikusi nuen, neskatxa bat plaza. Txuria baino ere, arinago dantza, guraxe bai polita, hain politi pasa, esan nion desira, senti nuen izan, arekin izketa bat, nahi nuela izan, kontatuko dizue, guztia segita, zer esan nion eta nola erantzun zidan. Ama polita zera, polita guztiz bai Baina nala ere zaude, oraindik eskongai Dame más gasolina. Eskongaitezen bio, esan zeidazu bai Nik zurekin ezkondu, nik zurekin jai-jai, nik zurekin jai-jai, nik zurekin jai-jai. Behin batian loiolan, erromeria zan, antxe ikusi nuen, eskatxa bat plaza. Txorria baino ere, arinago dantza, guraxe bai polita, hain politi pasa, behin batian loiola. Eskerrik asko. Asko solemneago Bai. Bueno, orain bai bukatzeko
unibertsitateko ereserkia kantatzeko momentua llegatu da. Beraz, zutik jarri eta orain bai, solemne irmoa den. Orain bai, serio jarriko gera. Bai. Denak, Orain irrifartxu utzi ditugula, orain berri serio. Vale, oia. Gaudea musigitur, juvenestum sumus. Gaudea musigitur, juvenestum sumus. Pos jucundam juventutem, pos modestam seventutem, nos abebitumus, nos abebitumus. Vivat academia, vivan profesores. Vivat academia, vivan profesores. Viva membrum quod vivem, viva membrum quod vivem, sempre sibi flore, sempre sibi flore. Eskerrik asko. Ni esker. Yes.